Epa lagunok hemen gaude bueltan estelariz gehiagorekin! Bai, azkenean, behingoz, bai! Eta gaurkoan, bigarren saio honetan jarraituko dugu gure historiadore labore hauetan. Eta besterik gabe, hasiko gara, bale? Lehenik eta behin gure estantzio potera edo autotuko dugu. Kasu honetan azkenean autotuko duguna izango da una visión deitzen dana, bale? Horrek influentzian eta bar, kosteetan eta bar, edo influentzian puntu bat, ez du batzen oso ondo egiten zuen. Ez dut influentzia puntu bat ematen zuela, edo kostea pizkat murrizten egiten zuela, eta hori pinuan etorriko zaigu bestek beste paseak egiterakoan, eta estazioak egiterakoan, eta bar. Gutxiago kostatuko zaigula, reklamazioak be, eta bar, eta horreako, influentziarekin erabiltzen diren gauza guzti horiek. Bestaldetik erreskate bat egingo dugu Eslarultarren arraza batera, eta horri esker, laguntza horri esker, lortuko dugu arraza berri bat aurkitza edo topatzea gure espazioan. Beraz, ja, gure bigarren kontaktu izango da espazioa. Kasu honetan, gure lehenengo kolonia sortuko dugu. Kolonia hau pixkat energi iturriagatik esan dezakegu dela. Zona biltxarto edo energi iturria ez beharragatik bestako beste pixkat gure hasieragatik. Eta oraingoan gure ja behin abstentzio bonifikazio hori hartu ostean, gure bigarren abstentzio bidea hartuko dugu, kasu honetan ekspansio hartuko dugu, nun gure floten eta gure basen kosteak, mantemindu kosteak murriztu egingo dizkigu. Horrek, nabe gehiago egiteko aukerak emango dizkigu, noski. Azken finean, hor dau bonifikazioa. Hirugarren kontaktu berria, esan eltzartu hirugarrena, arraza raro horrekin. Soleri egiten diogun erasoa, bale? Sol, hasi berri diren arraza berri bat da, gizakiak dira, gu bezala. Baina, gure lurde mugen barruan daudenez, eta ez dudan ez nahi haiek potere jabartzea, zuzenean, erasotzea erabakitzen dut, eta eraso horrekin, guda, miniguda txikitxo bat, sistema baten kontrolko miniguda txikitxo bat. Eta, ikusiko duzuenez, ez dira gure kontra, ez dute resistentziarko askori jarriko, hasi berri dira, guk teknologiaren aldetik askoz ere aurrera gaude. Planeta bakarra dute, Sol sisteman, Soliru, beren datuko dugula, noski, azkenean. Beraz, besterik gabe.
Laugarren kontaktu berria, Atlas Arrar hori, eta bosgarren kontaktu berria. Eta burbujitaren sakrifizioa pirata batzuen kontra. Ez nintzen kontrolatu eta nahi gabean, pentsatuz irabazita zegoela burbujita bidali nuen, baina azkenean sakrifizio bat izan zen. Burbujita hil egin zitzaigun, baina piraten kontra irabaztea lortu genuen sakrifizio horri esker. Beraz burbujita gogoan zaitugu. Bueno, Soleen errendimendua eta bere anexioa, gure zerara. Eta Vulkanen antzeko batzuen arraza aurkikuntza bat, nahiz eta ez diren vulkanika bezala, izik eta militaristak diren. Eta honekin lagunok, gaurko saioa bukatuta dago, espero zuen guztok izatea, guztok izan baduzue, zuen, eta zuen zein egongo naiz hurrengo bideoetan. Hurrengo arte lagunok, agur!